Bizitza karratua denean, denbora ere karratua da. Gure begiek berehala hartzen dieten neurria etxeko paretei, orainari. Gauaz bestaldera daude bezperako hitz berberak. Askatasuna hitz egiten dugu zer den jakingo bagenu bezala. Itxasora joan nahi dugu. Beldur handi batek desagerrarazten dituelako gure beldur txiki guztiak. Itxaso beltzari ere bai. Gehien maite ditugunak, gureak ez diren oroitzapenak dituztela ohartzen gara. Ez ezagunak ditugula haien isluneak. Gure zeru zatia eta hiena desberdina dela. Ez dakigu non hasten den etorkizuna. Ez dakigu non dagoen bakardadea eta laguntasunaren arteko muga. Bizitza agur esaten ikastea bada, ordezko batekin moldatzea okitu zaigu. Eta aitortuko ez badugu ere, jarraituko dugu maite mintzen, eta maitatzeari uzten. Ez gaituzte etxean aurkituko, deserrian egonen baikara. Oinezko bakartien gisara, auzoen begiradak sentinaian. Eta esango dute, kartzela dela gurea. Baina espetxeko batek kolpe bat entzun duenak badaki, hots hori lokietara kateatzen den bakarra dela. Behin-behinean bizi garela ohartuko gara. Albitzak hartu digula oroimena. Dolua ezin dugula Espainetara ekarri. Baimendu gabeko eremuetan elkar maitatzera eginen dugu. Ibile ezin gaitezken parajeetan elkar ukitzera. Maitasunak bete eginen du irautera. Ez gauden etxe batean bada ere.